Errodun ekuazioetan badago mota bat eta da bi erro agertzen direnean. Gogoratu erroak desagertarazteko modu bakarra dela ekuazio osoa berbi egitea erroa bakarrik itxi dugunean bardintzaren alde batean. Kasu honetan bi erro ditugunez, bietariko bat itxi beharko dugu, adibidez lehenengoa, alde batean bakarrik eta bestea bestaldera pasa, eta orain, hemen bai, ari izango dugu egin, bietan berbi. Gogoratu, kenketa baten berbi egiterakoan, biderkabora berezia denez, formula aplikatu behar dugula. Kasu honetan, erroa eta karratoa desagertzen dira biak, eta geratzen dolanik, eta bestia izango da, lehenengoaren karratua, hau da, jongun hasi zen da, nahiz eta gero borra, hemen ere, horan ekingo dugu, tast. Gehi, lau, ken, bi aldiz, bi, bider, erro, zeiken ekiz. Vale? Geratzen da, ekiz gehi lau, berdin, zeiken ekiz, gehi lau, ken, lau aldiz, erro, zeiken ekiz. Orain, erro bakar bat daukagu, eta erro hori itxiko dugu alde batean, eta beste guztia bestaldera pasatuko dugu. Orduan, zeiken ekiz gehi lau, bestaldera pasa, lau honeaz laua desagertuko da, eta izango da, bi ekizken sei berdin minus lau erro zeiken ekiz. Orain, dukogu, lehengoko motako errudun ekuazio da erro bakar bateaz, beraz, dana berbi, geratuko da, lau ekiz karratu, gehi, hogeta masei, ken, hogeta lau ekiz, berdin, hamen kontuz, ze karratu hau, bai dator, laura, eta erroarekin, minus lauarekin. Orduan, geratuko da, berkatu hemen behian, amasei, eta erro kanpuan, sei ken ekiz. Hau da, minus lau berbi, amasei, eta erroa berbi, sei ken ekiz barrokoa. Orain, bidertuko dugu hau, geratuko da. Lau ekiz karratu, gora, lau ekiz karratu, gehi, hogeta amasei, ken hogeta lau ekiz, berdin, hogeta amasei, ken amasei ekiz. Dana alde batera ekarrita, lau ekiz karratu, ekizak geratzen dira minus hogeta lau, ken gehi amasei ona ekarrita, minus sortzi ekiz, eta hogeta amasei, ken hogeta amasei, geratuko da, minus irurogei. Berdin, 0. Hemen, ekuazio honetan, zati lau aldugin osoa, eta simplifikatu ingo dira zenbaki. Beraz, ekiz karratu, ken bi ekiz, ken zati lau egiterakoan hau, geratzen da 15. Berdin 0. Orain, ekiz berdin. Bi, plus minus, erro, lau, gehi, lau bidera mogos, irurogei, zati bi. Hau da, bi plus minus, iruro eta lauren erroa, sortzi, zati bi. Eta urdeten dira soluzio moduan, ekiz berdin bost, da, bi gehi sortzi amar, zati bi bost, eta bi ken sortzi minus 6 zati bi, ekiz berdin minus iru. Ondiatziko dugu, ekiz berdin minus iru. Beraz, soluzio bi hauek, dira urdeten direnak. Zer egin behar dugu orain? Egiaztapena. Vale? Orduan, nun urreztuko dugu? Hemengo ekuazioan urreztuko dugu, bai, ekiz berdin bost, eta bai, ekiz berdin minus iru. Vale? Ba, ingo gotena izango da, hartu hau,
Barkatu, hauzi, eta emango dugu barrira, eta orain. Orduan, egiaztapena egingo dugu, bi horiek sartuta. Orduan, egingo dugu, x berdin bost. Izango da, erro, bost gehi lau ken erro sei ken bost, berdin minus bi da. Bueno, daukagu, iru ken bat, ez da minus bi, beraz, x berdin bost, ez du balio. Edo ez da baliogarria. X berdin minus iruaz, eukiko dugu. Erro, minus iru gehi lau, ken erro, sei ken minus iru. Berdin minus bi da. Badaukagu, bat, ken erro bederatzi, ken iru, bai da minus bi. Beraz, x berdin minus iru,